Arte eszenikoen munduan eta feminismoaren munduaren esperientzia eta jakintza handiko profesionala da bera. Eta segatik erabaki du Emakunde sariko epaimaiak saria berari ematea. Bueno, ba, epaimaiak azpimarratu du bereziki Virginia Imazek berdintasunari egindako ekarpena bere ibilbide guztian zehar. Izan ere, Virginiak emakume eta gizonen berdintasuneza ikustarazteko tresna eskaintzen ditu bere ikuskizunetan, berdintasun eza ikusten laguntzen digu eta arazoa ulertzen. Eta honekin batera, ba, gure gizartearen arau asko kolokan jartzen.